karkulana eskatu du. Alabatxoa darama bertan, heldu dio xua-bexuare, baina zirkinik egin orduko negarzotik hasi zaio. Kurunkatu du beso artean, eman dio atzamarra. Gautu egin du eta Lauritari kantuz ari zaio Tuxa. Anurupan naikala usuan, nema utxe okune iruan, anurupa iaikala epio, mirrizean urrupa jan. Negar darrai umean, zer gure haute dugu bada? Txikitxoaren etorkizunaz hausnartzen duen artean, Tuxak pentsatu du zerbait gaizki egiten ote da binen. Zeren Lauritak hasten denean makuaz baino espadaki, zelan irtengo da marrupatik makuaz baino espadaki. Negar darrai umeak, ama kostera kantari. Eko beia iguerra etxepo, en arriba malasiñan urropa, a dormir esta agazela, a dormir a Sandoriñas, a dormir, dormir. Lasaixeago dago umea, betazalak erortzean. Tuxa osterak eskatu xamar, zer egin ez dakiela. Berari amak eta amaren amak makuaz kantatu arren, hobe agian alabarentzat beste zerbait hautatzea. Amesten ere ikas dezala portugesez, badaezpada. Lasaixeago dago umea eta elkarrekin izan dira. A dormir esta teus pececillos, a dormir tensas maus, a adormecerán bebé teus ollos, a dormir esta voce, a dormir, dormir. Lo dago aizea, lolo enara, lo dago umea ere, lo. Lo dago ama, lolo hizkuntza. Lo dago ama hizkuntza, lolo. Lolo